Bai, izena zen. Bueno, kontatu orduan non dizatu zen, zeintzian eta zeatik idatzi zen Rio Mundo liburu. Bueno, jo maia naiz, eta etorri naiz hitzaldi bat ematera. Rio Mundo nire novelari buruz, baina ez dut hitz egingo novelari buruz. Gehiago hitz egingo dut, nola iritsi naizen novela hori idaztera eta zerregatik, ezta? Dana dator, nire motivazio personal batetik. Beti pentsatu izan dut klitxe asko eta estereotipo asko dagola, eta oro har ez jakintasun handia orain dela 50-60 urte inguru Euskal Herrira etorri ziren mantxurriano, koreano, belarrimotx esaten zaien jende horri buruz, eta iruditzen zitzaidan nire egin beharra zela, olako familia batetik natorrenez, beste berzio bat ematea, ezta? Klitxe horiek puskatzea, apurtzea, eta nire familiaren historia kontatuz, etorri ziren haien historia kontatzea beraien begietatik, ezta? Baina euskaldunei zuzendua, euskaldunei begira idatzia, euskaldunei jakin dezaten zein izan den horietako familia askoren historia, zeintasunak eta integraziorako bidean egin behar izan duten ahalegina.